Ba, buruan aspaldian nekan gauza bat zan. Jendeari laguntzeko ba, modu poli bada, Rolex erloju bat, gero nire kamiseta bat, aurtengoa, taldekide guztiak firmatuta, baloi bat taldekide guztiak firmatuta, ligako baloi bat, eta nire bota batzuk. Eta azkenik, Reala Sevilla, bueno, partidurako, pixarrera bip, beraik zekaten ideia hori ba, asko gustatu zitzaidan, bai filosofian aldetik, bai baloreak ba, baloren aldetik, nola erabiltzen dituzten beraien baliabideak. Enkantea, ebaien bidez izango da, aste bateko epearekin. Venga, animatu zaitezte, eh? Venga, esalka bat.